Lehen aldiz, gure exo-unibertsoa bisitatuko dute Fosfeno 7 planetako biztanleek. Fosfeno 7 gure lurretik hurbilen dagoen planeta da. Denok dakigun bezala, gure betazalen barruan kokatzen da, eta bere biztanleak begiak indarrekin ixten ditugunean ikus ditzakegu bakarrik. Beraien aurkezpena Loiolako herriberetan izango da, eta donostiar guztion kolaborazioa eskatzen dute. Zer egin behar da? Ekitaldira joan eta begiak ondo ireki besterik ez.